Sarri esan hori da, klik batek, keinu txiki batek, eragina handixak ekarri aldauela, eta hoxe da nola baiki be, debagoiena 2030 ekimenak martxan jarraitako ikastetxe klik izeneko proiektuaren muina. Oindala 3 urte, oindala 3 ikasturte jarrezan martxan proiektu hau, momentu honetan debagoieneko 3 eskolatan handabitz aurrera eluaten, eta helburua da ikastetxe honeikan energia eraginkortasuna bultzatzea. Nola egin gura da baino hori? Gaurko honetan, Elgetako herri eskolara etorri gara, hoxe jakitera. Irene Santa Maria, hemen Elgetako herri eskolako zuzendarixa, basabitzai ikastetxe kliken parte hartzen, 3. aldiz okerrezpan hau. Bai, hauxe da 3. ikasturtia. Hasi ginen 22-23 ikasturtian, eta hor pixkatxo bat hasi ginen energia konsumo desberdinen inguruan hausnartzen, eta kontsumo desberdinak aztertzen eskolan darenak, eta energia arduradunak izendatzen, eta hainba gauzen ginuzen lehen gurtian, balorazio ona eukizeban, konsumoan egon zan hobekuntza bat, eta, bigarren urte batera pasau ginean iaz, jarraitzu ginen pixkatxo bat dinamika berdinakin, bai energia taldian antolatuta, eta pixkatxo bat ibilbide antzerakoakin, ura, gaza eta elektrizidadian konsumoak aztertzen, eta, iaz bai erabak izan eskolan azkenean aurrezten dozun diru horrekin inbertsioak eitzen dienez eskoletan, erabak izan monitorizazio sistema bat ipintzia eskolan. Orduan, horren arira, erabak izan, beste urte balduzatzia, udaletxeakin elkarlanian adostuta, eta aurten bada 3. ikasturtia, eta hemen gabiz, 4. mailako ikasleekin eta monitorizazio sistema horrekin, pixkatxo bat, horri forma moten. Orduan, errepiko baduzu eta ez behin bakarrik 2 aldiz baita, horrek esan gura dago, fruituak ematen dituela, ez? Ekimena bera ondo baloratzen duzuela bintzen. Bai, eskolan proiektu importante bada, presentzia handixa dauka, eta bai ikasleengan, irakasleongan, familiengan iristen den proiektu bada, ze azkenean ura, elektrizitatea eta gasan konsumoa danok garrantzitsua den gai bada, ez? Eta gu ikusten ditugu ikasleak oso kontzientzia eta hartzen diren neurrixekin, argixak etzaltziakin, lehiuak itxiteukitziakin, berogailoa martxan darenean, edo eta hainbat neurrikin, ez? Eta gero hori izan dutenak, gela bakoitzean energia arduradunak izendatuta egoten die, aldatu itzen dienak, tartian tarteko, eta horre dauzke baiaz ere finko batzuk, ez? Temperaturak neurtu, aztertzen dabe itxurrixetako urkaudalak eta ikusteko konsumoak zela daren. Irene, monitorizazio sistema. Zer monitorizatzeko? Zer da aurrera pauso munda hortan? Monitorizazio sistema horretan jasotzen da eskolako eraikinak eitzen daben konsumo guztiak. Horre kontadoriak eta makinak beren lekuan hor instalazio batzuk egin die, eta horrek informazioa emoten da olako zerbitzari batera, eta hori gero dana monitorizau itzen da. Eta orduan, momenturo ikusi zeinke eraikinean egiten dien konsumo guztiak. Eta horrek ekartzen daben lanketa guztiakin, ez? Ikasliekin landu leizke datu horiek, ikusi leike eskola itxita dagoen garai baten fugaren bat edo zerbait dagoen, eta hori emoten dago aukera handixa ikasliekin jarraitzeko lantzen, konsumo desberdinen gaixa. Ikasliek, irakasliek, etxietan behigarreko da hori? Nik uste dut, hemen eman dien pista asko ura nola aurreztu, eta honet oso sensibilizazio handixa dauke gaixakin, ikasliak, eta nago seguru asko ketxera eramango debela, eta etxian betruko horrek saietuko diela erabiltzen. Ibon Unzeta Barrenetxea, Elgetako alkatia, Elgetako herri eskolan gauz, udalan eraikina dana, fakturak eta honeipe, udalan kontu doia zela, baloratzen duzu, ez? Zeuek, ikastetxe klik honek emundituen fruituak jarraitzen da bilen bidea? Oso ondo egiz esan, ez? Azkenean elkarlaneko bide bat da, hasieratik argi genekan kontzientzia bat sortu nahi nula
aurrekin, txikitatik, ez? Oinarri batzuk sortuz, energian inguruan, pixkat bat etorkizunera begira, bez, horreko ikus bai, larrialdi batzuk kliman aldaketan diala eta hori kontzientzian transpasatzea aurrei oso eukisa da, ez? Gero, hemen ikasleakoak etxera baten badituzte, asko sobeto ez da? Asko sobeto ez da, neu behiron ditute, esan niri kontseioan asko lagundu ez da, gauza bere ganatzen, eta egiz esan askotan guraso edo adindu gazenok, etatzen dugu dana dakigula, baina ez da holaxe, beti ikasten da zozer, oinere bezala, eta kasu honetan hori estrapolatzen bau gure egunerokotasunera, eta nire kasuan udaletxeko erekin guztietara, lortu dezakezun aurrezte maila handia izan lehike, eta hori garrantzitsu da. Ba, ikastetxe Klik proiektua martxan jarri zenetik, oindala hiru ikastetxe martxan jarri zenetik, ekon taldekuak dia berau dinamizatzen dagoenak, eta hementxe dugu gaur elgetan izan dan, Alberto, bezun artea. Alberto, 3 urte dagoeneko proiektu honekin, zela doia? Zela bizi duzuek barrutik, ez? Pixat bilakaera osoa ikusi duzuenok. Bueno, hemen Elgetako Herri Eskolan oso ondo aritu dira, eta proiektuaren esarpena edo esango nuke oso ondo egin dugula eta oso ondo barneratu dutela proiektuaren filosofia eta dinamika. Hori da, hainbat ikastetxe pasau dira, eta danetan nolabait be eraginkortasun energetikoa 3 esparrutan, ez? Landu izan duzue. Gaza, argindarra eta ura. Hori da, egiten duguna da, hor ikusten dezuen irudian, hor ikusten da, erabiltzen dugun kontrol fitxategia, eta fakturetatik atertzen ditugun datua sartzen ditugu, eta hilabetero erameten dugu kontrola. Gaz arloan, elektrizitate arloan eta ura arloan. Hor ikusten dezuen adibidez, marra urdina da gure referentzia, edo, aurreko 3 urteetako bataz bestekoa, eta zutabe gorriak dira, aurten kontsumitzen ari garen energia. Orduan, urrian ikusten dugu pixat pasau indala, baina azaroan pixat behetik egeratzen. Hori da, eta azaroan ere azpitik. Orduan, momentuz ondo guaz, esan dezakegu bai. Eraginkortasuna esaten dugunean da gutxiu gastatzea ekonomikoki edo gutxiu gastatzea energia bera, edo bixak. Bai, biak batera, energia gutxiago kontsumitzen baldin badegu, diru gutxiago ordainduko dugu, orduan biak batera. Baina batez ere egiten duguna da, neurriak jartzen ditugu martxan, energia murrizteko, energiaren kontsumoa murrizteko. Eta hortik aurrera, diru arresten dugu, emisioak ere, klima aldaketaren kontra lan egiteko. Hilabetero egiten dugu bilera bat, ordubeteko bilera bat, eta lantzen ditugu neurriak, horrezen den neurriak. Eta neurri asko dira oso merkeak eta inbertsiorik gabekoak. Esan nahi dut, adibidez, ohiturak aldatzea, programazio egokiak jartzea, horiek gutxi gora bera. Adi egotea, eskolaren funtzionamendua kontrolatzeko edo. Eta bigarren urtean edo 3. urtean inbertsioak egiten dira. Horreztetako diruakin inbertsioak egitea proposatzen da. Elgetako Herri Eskolan bakarrik ez esandako moduan, debagoeneko beste 2 ikastetxetan be badabitz ikasturte honetan, ikastetxe Klik proiektu honen barruan parte hartzen. Irudixetan esaterako, Oñatiko irudixak dituzu, Oñatiko elkarrezin be badabitzelako, nolabait be energiaren eraginkortasun hori landuguran, eta baita, beste irudioneitan, Antzolakoak ikusten dituzu, Antzola Herri Eskolakoak. Bertan gainera, udaleko ordezkarixekin, eta ikasleetako batekin be proiektu honetan parte hartzen da bien, ikasleetako baten hitzape jaso ditugu. Aurten buru belarri sartu da eskolia baita, eta gu gustora nahi dulako gaztiak implikatzia pixka bat, konsumo maila kontziente baten. Eta hor gabiz danok ikasten, nola ze pauso eraman, ez duzu imagina ureiten zema datu dian, nun txirrikiztu guztiak dian konsumo galtzaile bat esate baterako ura, gaza, argindarra, dana. Gu hasi ginean energia taldean,
zetxi kontureuga diru asko gastatzen duela eskolan, eta udaletxeak asko gastatza bela eskolako gauzetan, eta nahi du murriztia diru kontsumo hori. Alditzuzu gauzak desentxufau gabetan, kalefazioen bide jarri, gutxeu jartzeko alditzuzu gabetan pertsianak itxi olaperua mantentzen da barruan, komunetan boteia jarri ur gutxeu irtetzeko, itxurrixetan jarri bridak eta gauza gehiago. Hemengo zer aplikau daik gaur etxietan, ez? Ze muski guzu aholku batzuk energia eraginkortasun horretan, bide honien joateko. Bai, adibidez, etxean aplikatzeko dauzkagu aukera batzuk. Adibidez, hemen eskolan jarri ditugu entxufi adimindunak, termoelektrikoen kontsumoak neurtzeko, dagoen kafe makinaren kontsumoak neurtzeko eta programatzeko, gauetan itzaltzeko eta asteburutan itzaltzeko. Adibidez, etxean oso merkeak dira, adibidez, 15 euro inguru kostatzen dituzte, eta etxean jar ditzakegu, egongelan, sukaldean, eta dauzkagun aparailu elektrikoak adibidez, zenbat energia kontsumitzen duten jakiteko eta programatzeko. Adibidez, egongelan, normalean egongeletan dauzkagu routerrak, telebista, musika ekipoak eta bar, eta ekipo guzti horiek erregleta baten entxufatu dezakegu, eta entxufe adimendun batekin programatu noiz piztu eta noiz itzali. Adibidez, gauean itzalita guzteko, eta gero lehen komentatu duguna, itura aldaketak, argiak itzali behar ez ditugunean, gauza asko ez dakit, ura erabiltzen dugunean ez dakit ondo egitea, adibidez, hortzak garbitzen baldin baituzu, txorrota itxita eukitzea, gauza horiek normalean etxean ez ditugu egiten, eta ohitura aldaketak dira, ezta? Klik bat egitea eta barneratzea.